espoliatu behar ditugu herriak gure beharrizenak asetzeko, da inoiz ez dira asetzen. Eta horretarako behar dugu gatazka aurrera eramateko behar dugu armagintza, eta hori oso lotuta dago gure beharrizenak eta gatazka. Gu sortu ginen Greziako karabanara joan ginean, eta han ikusita zer gertatzen zain migratzaileak, Europako politika, kanpamentoak, lotsagarriak, eta orduan pentsatu gendun gure ekarpena ez gu pentsatzen dugun horbe gure ardura hartzea. Osea, gerra ez dela gauza bat hor gertatzen dela urrunean, baizik gure ardura eta horretaz informazioa eta salatzea. Enteratu ginen, Euskal Herrian bertan zeudela 100 enpresa armagintzarekin lotuta. Eta gu pentsatu gendun informazioa eta salaketa eramatea armagintza horreri buruz, gure herrian egiten diran armari buruz. Eta horre gero gatazkara doaz.